Gaur egin dugun aurkezpena itzuliaren laugarren etapa galdakao, ez bakarrik irtera helmuga eta lau bider pasatuko dira herritik txirrindulariak itzulian. Gauzar berri bede moduan eta txirrindulari hoi moduan oso garrantzitsua da niretzako Euskal Herriko itzulia moduko etapa bat herrian bertan bizializatea, ez? Azkenean umentzako eta bai bizikleta zalentzako aberatsa izan daitekelako txirrindulari profesionalak errepidean ikustea. Ekitaldi berean egin dugu gela txirrindulariaren aurkezpena eta egun borobila izan da postasunez eta orain itxaroten apilak bederatzian egongo den etapa izugarria, etorri. Galdakaoko udalak erabaki dugu 2006ko itzuliaren laugarren etaparen irteera eta amaiera antolatzea, batez be guizin duguleko txirrindularitza herrira ekartzea. Errezena esango litiken helmuga antolatzea, baina guk ikurizin dugu helmuga eta irtera egin, batez be irtera izaten dalako momentua herriak gozatzeko, herria hurbiltzeko txirrindularien gana, argazkiak eskatzeko, euren sinadurak eskatzeko, eta irutu jakun zala momentu on bat, txirrindularitzaren saletasuna duen herri honek, disfrutatzeko momentu horretaz.